Alarma, wifia logelan barna, goizero hiltzen gaituen, geukargatutako arma, mugikorraren alarma. Ya noa motela bada, zer da ze kale tostada, alargundu da amata, alargundu da alaba, alargundu da alaba, zer da ze kale tostada, goratu eta gutarrak, polikiak eta zatarrak, aitari gabeko ama, eta senarren senarra. Sare soziala, da iruzur kolosala, begininiak pantailan, ta Espainetan mozala. Sare soziala, ta Espainetan mozala. Zaborra erraustegia, furanoa zeobia, birzikla hoteliteke, gure konsumokeria. Furanoa zeobia, gure konsumokeria, goraku eta gutarra, lagun onak eta txarrak, bertako gara gardoa, Lamatxondo arabarra. Etxegabetze totala, pintxoak eta postala, hiriak bururik gabe, nagusi da kapitala. Pintxoak eta postala, nagusi da kapitala. Saibineta baritxi, zenbat koordenada bitxi, Berlingo arrezia bider, 15 ditugu itxi. Saibineta baritxi, 15 ditugu itxi, goraku eta gutarra, abilak eta baldarra, oiongo arabiarra, kaboizeko eizkotarra. Altsazutik Iruñera, lehenetik orainera, itsaso bihurtu dute Intxaurrondoko bainera, Altsazutik Iruñera. Irak, Siria eta Yemen, ara naiz izanik hemen, Bilbon irtendako bombak, lertzen dira Bataclanen. Irak, Siria eta Yemen, lertzen dira Bataclanen, goraku eta gutarra, ausartak eta koldarra, askeduneko maskara, da Iruñeko bizarra. Anekialde hurbila, Gumenlebalde zurbila, erretzaileak badaki, nora ez joan zubila, Anekialde hurbila. Mendean josi, handine jesuikan hosi, trapuzarrak salgai daude, nahi badituzu erosi, handine jesuikan hosi, goraku eta gutarrak, delikatuak zabarrak, da sortu bintuzten ama, bizein batenak bakarrak, aitarik gabeko ama, eta senar
senarra